Lehenengo laugarren mailako ikasleek lehiaketa bat egingo dugu. Lehen hezkuntzako lehenengo, bigarren eta hirugarren mailako ikasleei denak nola deitzen da objektu hori. Nola deitzen da. Miru zuriak igarotzen da oian batzuen atzean atzo urdinak entzuten deitu haren txistuak etxean kurra eta kurra sol dorado beren oidoen atzean. Eta zuzena. Zuki ikusi, badakizu. Nor da zure aitaren anaia? Aitaren anaia. Ez. Zara, para, ala, Ikastetxea? A ver, bat, bi, eta hiru, aukera? Hau. Zena. Zertarako ditu herrian honen beste horti. Ikusi nuenean zure belarria, iruditu zitzaidan maitea azaren horria.